Santageda ohitura zer dan, Santageda ohitura bezperan, otsailak 4an Santageda bezperan ospatzen da, Ageda martiri bat zen, bere garaian izan zena, eta bere omenez ekintza ezberdinak eta bere izena omentzen hasi ziren. Hasiera batean kultu erlijiosa zeukan ohitura bat, denborarekin kultu kulturala edo asmo kulturala hartzen joan dena. Gaur egonean simbologia askotan erabiltzen da negua bukatu eta udaberria esnatzeko simbologia bezala. Horregatik makilak lurra kolpatzen dutenean, lurra esnatzeko simbologia bezala hartzen da. Zergatik ditzen da Santa Eskea? Hor batzen den eskatzen dugun dirua. Gaur egonean batez ere dirua eskatzen da, lehen jateko ere eskatzen zen. Diru hori eskatzen da askotan elkarte kultura batzuntako dirua lortzeko, baina gehienetan doaintza bezala. Hau da, diru hori beharra daukateneri eskura emateko. Horregatik, eskean ateratzen gara kalean, jendeak bere borondatez diru hori eman dezan eskatuz. Kaixo, hemen gaude berriz ere. Dakizuen moduan, otsailaren 4ean Santageda bezpera egun ospatuko dugu. Baserritarrez jantzi eta makilak eskuetan Elgoibarko lurrak astindu eta eskean irtengo gara. Goizeko 9:00 eta 10:00 bulegoko atarian elkartuko gara dela. Ondoren, Elgoibarko kale eta auzoak alaitzeko asmo. Familiak, zuentzat mezu garrantzitsu bat. Aurten kilometroak antolatzen ari garela eta gure ekintza berezia izango da. Eta zuek ere aukera baduzue baserritarrez jantzi eta animatu gurekin Elgoibar dardarka jartzera. Oraingoan ez duzu aitzakirik. Abesti eta kopleen letrak eskura dituzuelako. Eta ez ahaztu zuen makila. Ei, Marta, itxoin! Gelako batzuek aipatu didate, otsailaren 1ean eta 2ean beraien gurasoekin ere eskean irtengo direla. Nola da posible? Bai, Aimar. Otsailaren 1ean Etxegina taldekoak irtengo dira. Gainera, 100. urte hurrena betetzen dute. Eta otsailaren 2ean Atxotxamaikakoa. Baina parte hartzeko izen eman beharra dago. Beraz, ez da dulkaera. Animatu parte hartzera!